Kamraitz, niretzat ore bada eta ardura handia da Arfeiz honen aurrean Euskal Herriko ezker independentistaren izenean hitz egitea. Ardura handia eta plazer handia. Gure arteko harremana urte luzez landutako harremana izan du da. Sutan frogatutako harremana da. Eta nik gaur natorona etortzen naiz ona berriz ere esatera gure arteko harremana gero eta sendoagoa izango dela. Orain dela 6 urte kartzelatik atera nintzenean Arfeiz honetara etorri nintzen. Orduan aukera izan nuen eta gogora ekarri nahi dut Martin Maginesekin emandako besarkada. Martin Maginesek nire interbentzioaren ondoren bere umorearekin zera esan zian, euskaraz egindako zure interbentzioa oso ongi ulertu dugu. Ez duguna batera ulertu Alex Maizkeiren egindako itzulpena, bere umore horrekin. Sei urte pasatu dira eta gauza asko pasatu dira sei urte hauetan. Sei urte hauetan emaitza elektoral ikaragarriak atera ditu Sinn Féinek Irlandan. Eta sei urte hauetan ezker independentista euskalduna lehen indar municipalista bilakatu da Euskal Herrian. Beraz, haize egokiak daude Irlanda zarrean eta Euskal Herrian. Gero eta gehiago gera eta gero eta indartsuagoak gaude. Ongi dakigu bai askapen nazionalareko borrokak zailak direla, korapilatxuak direla, ongi ezautzen dugu elkar, ongi ezautzen ditugu bakoitzaren zailtasunak, pozak eta tristurak, baina aurrera goaz eta aurrera goazen horretan gure prozeso politikoa aurrera darrai. Gure prozeso politikoan urratsak eman ditugu azken urteetan, ez bakarrik urrats elektoralak. Orain dela gutxi euskal preso politikoak eta bere sendiak sufritzen zuten dispersioa bukatu eginda. Euskal Herriak lortutako helburua bukatu eginda eta lortu izan da. Orain tokatzen dena da eszeptziozko egoerak bukatzea eta behingoan Euskal Herriak ezagutzea etorkizun bat preso politikorik gabe. Preso politikorik gabe. Euskal preso politikoen izenean eskerrona eman nahi dizuet eta helarazi nahi dizuet zuen laguntasunagatik, zuen konplizitateagatik eta zuen elkartasunagatik. Prozesu politikoan orain fase berri bat irekitzen da Espainiar estatuan. Segurazki interesgarria izango den fase politikoa, berriz ere zailtasunez betea, berriz ere aukeraz betea. Orain Espainiar estatuan Oriol Junquerasek esan duen bezala, arazo nazionalei aurre egitea tokatzen da. Eta tokatzen da arazo nazionalei aurre egitea termino demokratikoetan. Espainiar estatuak onartu behar du, estatu plurinazionala dela. Eta beraz orain tokatzen dela Euskal Herriko, Kataluniako eta beste nazioeko arazo nazionalari termino demokratikoetan erantzutea. Guretzat hori izango da funtsezkoa datorren legealdian. Egia da bidea luzea izango dela eta egia da ere elkar egingo dugula bide hori. Datorren larun batean Bilboko kaleetan milaka eta milaka ezkerreko eta independentista euskaldunak manifestazio bat burutuko dugu. Manifestazio bat argi esateko Euskal Herria nazio badela.
eta Euskal Herria nazio solidario bat dela. Eta horretan, herri guztiekiko gure solidaridadea eta elkartasuna adierazi nahi dugula. Eta bereziki gaur, hemen, Palestinarekiko gure elkartasuna adierazi nahi dugu. Datorren larun batean, manifestazio horretan, gure banderarekin batera, Irlandako bandera ere egongo da, eta Palestinako bandera ere egongo da. Gurea nazio solidario bat delako. Beraz, lagunak, mila esker egindako harreragatik. Nik gaur Martin McGuinness gogoratu dut hemen. Berari besarkada hori emaniolako arfeiz harretan. Ni gaur hemen, Mary Lou, eta guztiekin batera, Michelekin eta kamarada guztiarekin gauza bat esan nahi dizuet. Irlanda batua ezagutuko dugu, eta Euskal Herri independiente eta soberanoa ezagutuko dugu, guk bidean borrokan jarraitzen balin badugu. Inongo zalantzari gabe, Irlanda batua izango da, eta Euskal Herria askatua izango da. Txoki erla!